I-ba-e. Probatzen. Fíjate, es agradable de niño. Badakit. Eski zuriak bai. Zati ez du nahi dago zekitezu. Nik ASMR. Badirudi, lan astea gogorra izan dela bigarren kafeko redakzioan eta jendea arras unaturik dela hortzilian. Ondari zaioren, baina segin gote. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon! Marmolada mendataino gogorragoa izaten ari da azken asteo. Bai, bizitaren nazioarteko eguna eta zea, baina dira bugatu zan da hemen jarraitze du nekatuta. Aituta, indarrak eskas eta azken txampa hontan esperantzak egirik gabe. Heldu gara ostiralera lagunok. Bizitza zer den, Tira, saiatuko gara ba. Arratsaldeon, eta ongi etorri bigarren kafera. Kostata, baina iritsi da, ostirala. Ez zaigu gustatzen beti asteburuaren zai bizitzea, baina aste batzuk besteak baino luzeagoak. Esango nuke. Eskerrak ostirala den. Eta eskerrak kontzertuz beteriko asteburua datorren. Zea maiz etxarri eranatzen arituko da gaur 10:00, Mikel Urdangarin Donostian 9:00 eta Niko Etxart Urruñan 7:30 besteren artean. Nil taldea Zaldibarren 10:00, ordu berean Ibilbedi eta Deine Bilabonan, Jon Gurutxaga eta Urbil Artola Endaian arratsaldeko 7:00, eta aste honetan aipatu dugun bezala Xabi Solano eta Amak taldea Bilbon gaueko 11:00. Huetzan jarri nahi nuen hori. Gaueko 11:00 esan dugu. Mapan marraztu dut herri zar bat gaur Euskal Herri berrian. Mapan marraztu dut. Jakizue inoiz hau epaitegi baten deklaratu barko balu, gure gidoian oraintxe goiurik idatzi dola, ez zaitut jasaten. Horrela ezin da, ostirala aurrera atera goiuri. Joe, 2 minutu eta 37 segundu luze egiten ari zei gaurko saioa dauneko, Arazoa erabakitze izango da bai dagoen festarekin, ekaineko lehen asteburua indartsu dator eta kontzertuetara joan nahi ez duenarentzat beste proposamen bat ere badaukagu, su artifizial organikoak. Material biodegradagarriarekin egindako milaka argi txinpartek Bilboko Kaxilda Iturrizar Parkea argituko dute 10:00 aurrera. Spark Bilbao izena du ikuskizunak. Asteazkenean eskaini zuten lehen aldiz eta gaur izango da ikusteko azken aukera. 10:00 gaueko 12:00 Bilboko Kaxilda Iturrizar Parkeko pergolan. Dan Rosegarde artistak sortu du ipurtargien argi magikoan eta su artifizialen errituala eguneratzeko desioan oinarrituta. Su artifizial jasangarriak, hori omen da etorkizuna. Baina badakizu ezer, asteburuari benetako hasiera emateko, ardo boteia bat irekiko dudala. Zuen omenez.
bigarren kafeak kontsumo arduratsua sustatzen du. Bai, baina gaur izan aldatuko diogu saioari. Gaur, bigarren kafea izan ordez, bigarren ardokopa izango gara. Topa! Ostiralaren aitzekian hasi zarazu, bihurrik eritan. Ez, ostiralaren aitzakian ez. Beste arrazoi badaukat. Gaur, ekainaren 3, Sumillerren nazioarteko eguna da. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza, berreskuratzeko dugunagatik, topa egiteko ez bada, botilar dorik eta ez badu, uzten kantu bat. Somelierra sukaldaritzan ardoak eta likoreak zerbitzatzea arduratzen den pertsona da. Egun hau Sommelier International Association sortu zeneko data ospatzeko sortu zuten, sommelierraren lanbideari omenaldia eginez. Ardoak badu poetikotik. Beste edari alkoholdun batzuk baina ospe handiagoa izan du historian zehar. Arte grekoan eta erromatarrean, arte bakikoa eta inbino veritas bezalako adierazpenak sortu zituzten. Eta euskaraz, ardoa Nafarroako bikarioa edo ardo gozoak lau begi eta oinik ez bezalako esaerak dauzkagu. Etortzen maiz zokoan isil-isiliretzat ardo gorri botila bat izango duk berezia. Etortzen maiz galdera gorri gabe. Zenbat abestitan aipatuko da ardoa hitza. Eta zinotze da ardoa gehien aipatzen duen artista. Errex, Mikel Urdangarin. Bai? Bai, hanek idatzi dizutaz abestian dio, San Juan Gabazan, errezenituen bekainak, espan moreak, azken baltza eta ardo ona, eta panderuaren gizona abestian, gaur ere jaurti du basoa Errioxako ardoa, dio. Eskuleunak abestian behin adiskide bat bazen ardo gorria herriberan ito ez daitezen eta zatozte, ardo onak sorgintzen duenean pozik sentiarazten gaituenean. Kilinkantuan, ito izan banintza ardo upel batean, eta gerrako soinuan berriz, handio gure aberria ardoa bularrepelak eta herria direla. Ordu zazti nintzen erruzte daten, ondoan nuenari gaizki esaten, ito izan banintza ardupel baten, sorginak eurekin eroan nintzaten. Baina sommelierren eguna izateaz gain gaur bizikletaren mundu eguna ere bada? Bizikletaren munduko eguna ekainaren 3 ospatzen dugu urtero Nazio Batuen Erakundearen dekretu bati esker, 2018an aldarrikatu zutena. Egun honen helburua bizikleta bezalako garraio bide bati protagonismo handiagoa ematea da. Hemen txirrindularitzaren oso zalea gara, kafearenak bezain beste. Laster hasiko daturra. Gira una calita, yo te sirvo una clara. Es verano y luce el sol, es la costa catalana. Y estamos tranquilos, como anestesiados. Después del gazpacho nos quedamos dormidos, mirando el Tour de Francia en la típica etapa donde Lance gana, imponiéndose al sprint con un segundo de ventaja. En el último suspiro, colgándose a sus hombros el maillot amarillo. Gaur maiotorianik. Turra hasi aurretik bigarren kafearen saio asko egin behar ditugu. Gaurko adibidez. Pentsatzen nuen hainbeste ardorekin gutaz ahaztu eta dantzan hasi behar zenuela. Hori saioetarako utziko dugu. Bitartean, Josu Iztueratarekin hitz egin behar dugu. Why you ignoring? Don't say you're boring. And my heart is ready for you. The fun times are calling. Robert Kenboy eta Matthew Kiptanoi atletak inguru hauetan Tolosalde inguruan dabiltza eta horren aitzekian hausnarketa bat proposatuko digu Iztuetak. Eta hausnarketa gehiago Kontxita Beitiarekin gai korapilatsuetaz hitz egiteko gogoz datorreta, honako harribitxia bota digu. Politikoak isiltzen direnean zenbat puntu irabazten duten, Eta beste 1000 kontu ere bai, ostiral honetan. Kopak prest? Bai, topa egin behar dugu. Bestela, badakizue, zorte txarra. Ekainak iruditu gaur eta ostirala da gauza asko ditugu zuekin elkar banatzeko. Ongitorri guztioi, bigarren kafera.
zuekin, Jaun Andreok, Julen Goikoetxea Orbegozo, arratsaldeon. Baita zuei ere. Ilundu du bapatean, gaueko 9 bailiran. Bai, esango nuke. Goiuri ez Zarandi, argitasun pixkat emango diozugunari, arratsaldeon. Egunon! Izketan ari zaizuena, Oiño Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 213 du ostirala, oso ostirala, arratsaldeak 4:10 minutu izango ditu, 5 segundo barru, ekainak 3, guemen 3, baina dagoeneko ia 4. prest daukagu Maiaren bestaldean. Tira, 2 ordutan izango garela zuekin, hemen Naiz Irratian, bigarren kafea, ongi etorri guztioi. Hemen txegara, Mugan taldearen bizirik ez pagaude diskotik kantu berriak deskubritzen. Atorren, asteazkenean gurean izango dira Mugan taldekoak eta Asier Beramendirekin duten kolaborazio horretan. Ari gara euren kantu berrietako bat entzuten. Ez da kaso garbi nola oskatu barren, da ez dut esango. Beden. Aldeteko diogu asteazkenean hona etortzen direnean. Itz larriz dago, beraz, BEDN. Behin etzen dirua nagusi. Edo beste 1000 aukera hango dira. BEDN izkien gainetik. Berriz ere dena nahasi. Bueltan enaiz dirudien norantzan. BDEN. Bai. Galdeteko digu, baina gu maite duten tarteari ere heldu behar diogu, ilunduta dago. Gautu egin du. Egia da, gau hauetan, egun hauetan barkatu,
Bagodela hola meteorologiko xamar, atzo hasi ginen hemen izketan, gure laborategi parean, Tolosan ikargarrizko euri jasa botatzen ari zela, eta entzuleak hasi ziren. Hemen, Zumarragan ez du urretxun ez da, inontzen gorka ez du egiten, Antzulan ere zeru oskarbi, da, hemen kiston euria, Tolosa belztu da, erabat. Bai, beldurra baten du. Bai. Ez da egite Euskal Herriko beste txokotan nola zabiltzaten. Idatzi guzue eta zue maite dutak ere elkarbanatu. Bitartean gu gurea kontatuko dizkizuegu. Julen Goikoetxe Arbegozo, zina zure maite duta? Gaurko nire maite dutak, duela hilabete batzuk hemen, eta naiz irratiko bigarren kafean ere, hasiera ekitaldia zuzenean kontatu genuen, korrikaren nolabaiteko aizpa batekin du zerikusia izan ere, egun hauetan La Pasem ari dira egiten, nolabait ere, Oksitanian egiten den korrikaren antzekoa. Hemen Euskal Herrian egiten den korrikak 10 eguneko iraupena izaten du, La Pasem hau nolabait ere xumeagoa da, atzo abiatu zuten, atzo ekin zioten, ostegunez, Saint Martin de Saint Hanset herritik, landetako herritik, eta pauen amaituko da igandean, 600 kilometro egingo dituzte guztira, eta horietako kilometro batzuk Euskal Herrian ere egiten ditu, eta besteren artean Donapaleuko AEKako ordezkariek ere kilometro bat erosi dute, iparraldeko bestein bat eragilek ere bai, eta beraz, aurten iparraldekoek, nolabait ere bi korrika edo antzeko bi probetan parte hartzeko aukera izan dute, eta begira, gu hemen egon beharko dugu beste ia 2 urtez gure korrikaren zain, baina iparraldekoek La Pasemen ere parte hartzeko aukera izan dute. Zer diren kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertiak nun nahikoak diren oienak. Nik badut maite dute korapiletsu xamar bat, uste dute Euskal Herrian askok ikusi duzuela azken ordutan, sare sozialetan, GKS eta Ernaiko gazten artean atzo Donostiako Aldezarren izandako liskarrak, hango material uran orena zen, inorrena etzen eta zertzen, eta zaila da horren inguruan ezarra hondirik esatea, edo akaso esan nezake, baina ez daukat gogorik orain horrelako ura honditan sartzeko, baina nire maite duta da Donostiako udaltzainak euskeraz Sanota Pranko entzutea, ezker abertzaleko eta koordinakunde sozialistako kideen artean, lasaitasun pixka bat eta normaltasun puntu bat eskatuz, momentu batzutan auzolotxare sentitu nuen, ze bazirudien parbulitotako patioko orduan ea bi ume elkarrekin hitz egiteko moduan izango ote ziren, eta baina, kontua hizkuntzati dator, eta oso gustora ikusi nuen, horrelako era trakets bat gustora ikusi daiteken urrian behintzat, udaltzainek euskeraz egiten zietela gazteaiei ondo, eta horrek ekarri dit burura atzo berria egunkarian Ramon Seizar Vitoriak egindako entrevista batean esandakoa, ezta? Seizar Vitoriak esaten zuen euskera dagoeneko ez dela euskaldun egiten gaituena, askoke oposizioak gainditzeko lortzen dutela euskera maila bat eta horrez dagoela, euskalduntzerik. Eta pentsa, enago Seizar Vitoriarekin ados hontan, uste dut euskera bere egiten ez duenak, edo hemen ere bada korrikako mezu hartan euskerak gurea zen edo guote ginen euskerarena zalantza edo eztabaida hori. Euskera bere egiten ez duenak ez du euskera bere ganatzen edo ez du euskerak ura bere ganatzen eta beraz azterketa bat gainitzen duena eta hizkuntza hori erabiltzen ez duena ez da euskaldun. Beraz, ez da egit orain guntan eta beste batzutan ere adosen naiz egongo, batzutan bai Seizar Vitoriarekin, baino ez dut uste galdu dugunik euskeraku euskaldun egiteko gaitasun hori. Ulertzen dut zer esan nahi duen Seizar Vitoriak, baina uste dut benetan erabiltzen duenak eta euskeraz lanean ere aritzeko gaitasun duenak, atzoko udaltzainak kasu, ez dakite umetatik euskera ikasitako izango den edo oposizioa gainditzeko ikasitakoa, badela euskaldun neurri batean eta horrek ere pozpixkat ematen dit. Ez dakit zer maite dudan guztiontatik eta zerrez, baina osnarketa hau egin nahi nuen zuekin. Ze zaila den euskaldun izatea. Goiuri, zein azure maite duta? Nik maite dut jendearen pasioa ikustea, naiz eta ez nagoen pasio horrekin ados. Eta adibidat jarriko dut. Nik kanpoan lan egiten nuenean ezagutu nuen pertsona bat, eta berarentzat bere pasioa da
erresuma batuko erregina. Eta erregina, eta printzipeak, eta printzesak, eta, bueno, hango koroa. Eta egun hauetan, han ospatzen ari dira batzuk behintzat, erreginak duela 70 urte lortu zuela koroa, ez? Eta orduan segulako ospakizunak daude. Eta nik nire lagun hau, ezagun hau Instagramen jarraitzen dut, eta berak bidaiatu egin du Londresera ikusteko nola erregina balkoiera ateratzen zen, eta ni nago batere ados hori ez, koroaren goraipatze honekin, baino izugarri polita iruditu zait, berak bere aurpegian zuen ilusioa antzegoelako balkoiera begira eta erregina ikusi duelako. Beraz, kurioso iruditu zait, niretzat monarkiak eluke existitu behar, baina hala ere, sentitu dut momentu hortan, ez dakit nire ezagun horrekiko empatia puntu bat ikusi dut hain pozik, eta pentsatu dut, begira neska, zorionak. Maite dut. Larre berdeak etxe zuritela gorriak jendarme autoa bidean bai ondizet panopetik jendea familia erretratuetan bezala. Josu Iztueta, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ire maite eta prestatu aldeko. Bai, baino hain iritzi aldatzen hain nau. Ointxe, ez da bai da linguistikoa hori zer da, kazkabarra o txingorra? Arria. Arria? Arria, igual, kalte handi jikien badu. Bai, nik nire maite duda, pentsatzen hain nintzen olen garai, goen dala gutxi bestu dudana, eta, inguruak, mendiak, errekak eta nahiko lehor daude, eta nire maite duda da, behar denean euria egiten duenean, euria neurrian, noski, guain, argia idu, euria gehitxo gaizki, argiare gaizki, baino, euria neurrin egoki eta maite dut. Arratsaleko 4 eta 22 minutu izango ditugu segituan, eta Josu Iztuetarekin, gai, sakon hauetan, edo gaurko gaian murgil horretik, zozketa badaukagu, gure entzulekin elkarbanatzeko, eta gaur izango da, hau, kontatuko dizuegun azken eguna, ze astelenean, zozketaren irabazlean orden jakingo dugu, zuzenean. Zuzenean, 3 liburu zozkatuko ditugu, irabazle bakarrarentzat, hau da, liburu sorta, bere osotasunean oparituko dugu, eta liburuak dira, Ana Kopek eta Matriosken kondaira, 72 ordu, eta Itzalen distira. 3 liburu horiek Erein argitaletxeari esker zozkatuko ditugu, eta parte hartzeko guk Instagramen jarri dugun galdera bat erantzun behar duzu, eta zuzen erantzun gainera alba da behintzat. Aukeran. Bai, galdera da, liburu horietako zein dagoen Getarian girotua. Eta pista asko eman ditugu aste honetan zehar, ez dakit... Pistak ez? Ez, erantzuna. Erantzuna eman dugu. Eta badakigu entzuten gaitu zuela, ze lehenengo egunean galdera jarri genuenean, etzen duten hain bestek asmatu, eta azkeneko egunetan, asko izan zarete zuzen erantzun duzuenak. Beraz, zaila izango da, zuen artean aukeratzea, arkatu. Beraz, eskerrak, papertxo bat aukeratu behar dugu, ze bestela. Nahiko lan. Baina, ez dakit, horixe... Nikola ezer jakingo ezpanu bezala, liburuetan batutan informazio pixkat agertzen da. Aritz Larragetak idatzi duan Kopek eta Matriosken kondaira, ez dugu ikusten hemen nongotarra den, baina nik esango nuke Larragetan aparra dela. Esango nuke. Bai, ezkoa nago. Itzalen distira berriz, Arrate Gainarena da. Arrate Gaina errenterian jaio zen. 73 urtean. 72 ordu, Kepa Iribarrena da. Kepa Iribar Getarian jaio zen. Epa! 1975. Ez dakit zote den pista baino, erantzuna eman da izango. Baina tira, zuek sartu gure Instagram kontuan, eta erantzuna, astelenean guk zozketa egingo dugu. Ez dago, Juri? Hori da, eta liburuak bidaliko dizkizuegu. Zuen etxeetara, zuen mendi pasa, eta kafea hartu gurekin, eta liburuak eraman hori ere aukera bada. Bai ez Julen? Kafe hona, bigarren kafean. Bai, gaur kanpora joan behar izan dugu, baina... Kaferi gabe gaude jokin, hiliko launa idatzi behar diogu, kaferi gabe gabiltzala, tira. Ez da makala, kaferi gabe bizitzea. Batez horrelako ostiral batean. Dudari gabe.
Arratsaldeon guztio, hilabaketa gaitalo, bagoaz gauza serioetan, benetan, bagoaz. Baina hau etzen jarri nahi nuen audioa, ia, matxo maitia! Keep calm and bigarren kafea. Bidaiarien eguna izaten da ostirala bigarren kafean. Herrialde ugariren inguruan aritu gara beraiekin, batzuk gure ingurukoak, beste batzuk urrunago daudenak, kontinente ezberdinak ere bisitatu ditugu. Gehienetan, hemengoei kanpoan zer bisitatu daitekenaren inguruko gomendioak eta aholkoak ematen ditugu, baina gaurkoan kontrako ariketa proposatuko digu Josu Iztuetak. Nola erakutsiko genieke kanpoko gurea? Msiala wanje mbukuro guli mundu, mwana wa kota mbukuro guli mundu, mwana wa senje mbukuro. Robert Kenboy eta Matthew Kiptanui atleta keniarrak gurean, hemen Tolosalde inguruan dabiltza egunotan, eta hori izan da kanpokoi gurea nola erakutsiko geniekenaren galdera egiteko arrasto eman diguna. Bi keniarrek Zegama Aizkorri mendi maratoi egin zuten iragan igandean, Kenboy 5. postuan helmugaratu zen eta Kiptanui 9. Tolosaldeko errepidetan entrenatzen ere ikusi ditugu eta ekainaren 12an egingo den T3 edo Tolosaldeko 3 tontorrak maratoian ere parte hartzekoak dira. Horrekin batera, Josu Iztuetak berak gero ere kontatuko digu, baina egun hauetan gaztaren bidea egiten ere ibili da suediar talde batekin, eta hori izan da nolabait ere gaiari heltzeko bigarren oinarria. Baina esan duguna, Josu Iztueta, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Nola erakutsiko genieke gurea kanpokoi? Bai, prozesua kontatu dezuena da, ez? Urtea pasa ditugu hemengoei kanpo erakusten, pandemia garaian, etxekoi hemengoa erakusten, bertakoa, eta orain, aranon, hilabete bateko tartean, sardoak izan genituen bisitan, sardo improvisatzaileek, lehengo astean suediarrak gazta ibilbidea egiten, eta orain, keniarrak hemengo mendietan korrika. Odun planteatu zen galdera, ez, zer erakutsi behar diegu kanpotik datozenei, o ze iritzi dute, ze gure iritzi dute, ez? Eta, horretan saiatzen ari gara, egunotan. Nik esan behar dizuet, astelden goiza edo aste arte, ez nago ziurtze eguntzen, ikusi nituen bi keniar hauek korrika egiten, alegi inguruan ikusi nituen, eta benetan, planta ikaragarria dute. Ikusten zen ez zirela hemen ikusten diren korrikalari amaterro esan dezakegun horietakoa, ze kasik lurra ikutu gabe egiten dute korrika hauek. Bai, lurreari oso itxatxitako herria da, baina lurralde hori oso altu dago, hauen kasuan 2000 kilometrotara dagoen herri batean bizidia, eta, konstituzio gorputza aldetik, genetika aldetik, korritzeko modu aldetik, txikitatik zailduta dauden bezala zailduta, atzo kontatzen zuen eskolara joteko zen, bide egite zuten, ala dirudik, ez dijoazela korrika egan dijoazela. Eta hauek kontutan hartu da, bere sorterrian, haue direla bigarren mailako edola, egon litezke 21, 50, igual, hauek baino maila hobea dutenak, ez? Haiek munduko maratoi desberdinetan da korrika dabiltza. Azken urteetan podium gehienak Afrikarrek betetzen dituzte, bai gizonezko eta bai emakumezkotan ere, eta, esango genuke, hauekan ez dutuztela aukera asko maratoilari bezala munduan barrena biltzeko, baina bai norbaitek gonbidatu dituela aurrena Zegamara, proba egin dezaten, eta gero unaien kasuan, unai bartementuan antolaketako lagun bada, eta esan zen da hauek hemen edukiko bagenitu edo gonbidatuko bagenie agian mesedere egingo genieke. Mesede bai beraiek karrerari eta bai karrerak beraiei, ez? Hemen irabaziko dituzten xoxak
han irabaztea oso zaila daukatelako. Biak ala biak, badira ez, Keniar eta Afrikako hainbat herrialdetan, baina bereziki Keniak landu duen korrikarako, iraupeneko, arnasuzeko korrikarako prestakuntzaren eta lastraketa ekonomiaren eta gorpuzkera perfektu hoien erakusle. Baina, bada horrez, aldaketa bat prozesu natural horietan, mendira korrika eramatekoak, eta oraindik ohikoegiak ez ziren gure inguruan atleta afrikarra hauek, batez ere, etiopiarrak, keniarrak, kasu eritreakoak eta ugandakoak izan dira herrialde nagusiak, ez? Maratoi, cross, iraupen erdi edo luzean, baina mendian ez da inoikoa, eta goratzen dut behin atletismoko norbaitekin izketan kontatzen zidala, ez dakit euren gorpuzkera, giarrek, eta mendirako hain egokiak ote diren, eta uste dut, eta badakit Iker karrerare hor bueltaka izan dela, eta asko dakilo honen inguruan Josu, badagoela adaptazio prozesutxo bat, eta mendian bikain moldatuko direla atleta hauek horrela jarraituzkero urte gutxitan izango ditugula, ez? Gure lastraketetan ohiko baino gehiago, ez? Hori da gure, ni ez naiz, gure iritzia esango genuke, ez? Ni, lehenbiziko mendikagerak ezagutu nituenean, 2000 urtean izan zen, Antxo Mandres Federazioa sartu zen, arek Europaldetik zetozen korrientean berri jakitezun, adibidez eskalada kompetizioak bazian, mendi eskialpinismoko probak ere bai, Italia aldean eta mendi lasterketak ere bai. Eta esan zuen, baliteke guain adosez egotea, baina hori da datorrena, Europatik, modu visionario batean, eta guatzen nahi Zegamako antolatzailekin nola elkartu zian, eta, nola intzuten mendikarrera bat, ez? Geroztik, zenbat ugaritu didan mendikarrerak, lasterketa motzak, maratoiak eta ultrak, ez badezu maratoi bat korritu, badirudi ez dezula bizitza honetan ez ere egin. Nik igual ez dakit, orain gaztea baniz ere ingo nuken. Baina, norbeak egiteztenean esatea, jende guztia mendian korrika dabil. Badago kultura hori. Eta nik egokitu izan zai, Txamonixen ikustea ultra luzea edo Zegamakoaren ez baita ikustea jun naiz. Eta bitxia da, mendiko korrikalari onenak Afrika ekialdean daudenean. Eritrea, Etiopia, Kenian, hemengo lasterketa luzetan dana txuritxoak izatea, ez? Txuriak eta denetatik, gorpuzkera guztietakoak, eta onenak izatea. Hemen, gu daukagun txarra, Euskaldun hori gertatzegu da, onenagia kanpoatera eta pixka konparatu bat. Baina, karrera horiek antolatzen dira txuri horiek, txurientzat karrera horiek, badia Japoniak emat, Marrokiak emat, gure artean bizidianak ere bai. Dana konponduta daukagun jendearen lasterketak, nekatzea propio juten ganak, eta nahita, eta hola. Argitzeko azan karrera horietan nola ez dagon munduko, ez dakit, 500 korrikalari honen distantzia luzetan, Afrikak izango dira. Eta hor prozesu bat bazetogen, mantxo xaman, iritzait behandu iritsi dela, baina norbaite gonbidatu arte eta aukera eman arte. Eta norbaitek aukera eman dienean, batean, Zegaman egun batzugan mendian korrikabilita, 5. da 9. edatu dira, inoizko marka honenak egin direnean. Garbi dagoena da, hemengo mendian orainateko korrikabilidan, eta inor mespretxatu gabe, alegiarra, behastiarra, zauzkoa, gaztizkoa, amurriokoa, oie gero karreteran, markak ez zituztela hainonak. Hemengo mendiko korrikalari bat, errepidean ezingo du askoz gehiago betu, hauek oso nadirenak errepidean, mendian, egokitu litezke, adaptazio horretan dago gakoa, batez ere goitiberako karrera teknikoetan, harri artean salto egitea, hori oraindik ez dute ikasi, baina ikasten dutenean, beti horako abantaila edo urbiako zelaietan emate duten hankapausoa, nik atzo afaritxo batean da ikerrek esatezun. Ez dakitzen demoa pasako da, baina Kilianen mailara iristeko, segura asko, ez da denbo asko beharko. Aukera falta eta antzertan ibiliko dira korrika, ez badago berta mendikarrek, ez badago saririk, hori bestea da. Eta ongi etorrik izan daitezela eta ondo dijoakien. Edo zein kasutan, kirol arlotik ere interesgarri zaigu gaia eta hori aipatu nahi genuen, baina interesgarriena beste bide batzutatik heldu zaigu. Zuek ere entzuten duzu harrara? Bai. Ui. Norbaita sarretu zaigu.
Mama, mama, kuzgaua nakuka. Mama, Aipatzen nuen, interesgarriena beste bide batutatik heldu zaigula, ez? Eta da nola erakusten zaien herri bat horrelako bi korrikalariei. Batez ere, Zegamaizkorrira iritsita pentsatuko dutelako herri hau erotuta dagoela. Han lastreketan ikus genezakeena, ez dakit, iaia Frantziako turreko Pirinotako etapa baten parekoa zen, edo akaso eroagoa oraindik, eta pentsatuko dute herri hau mendian bizi da, eta herri hau mendi lastreketetan bizi da. Bueno, hortik ere badu herri honek, baina beste herri bat erakutsi behartzen, eta hortan ibilizarete egunotan, ez, Josu? Bai, saiatu ginen, Sardiniatik, etoeteko improvisatzaileekin bezala, sardoiek improvisatzailea zian, hemengo bersolarien pareko, desaten baina hauek handik etorri, eta bi aretotan, bi kantaldi antolatuta, ze iritzi emango dute, ez? Nolakoa dela Euskal Herria, kantari pasatzen dugula eguna, edo? Berdin hauek, ez? Igande, euraldi honeko igande horretan, antolaketa on batek, eta ikusle ikusle kantidade horren artean ibilita, pesatu, hauek igandero, atatzen dira 500 lagun korrika, eta egoten dira 15.000 begira, eta gainera, hori igual ez dakite beraiek gonbiatu dituzlako, eta gainera, pagatu ite dute korritzagatik. Eta pagatzen dutena da, atzo begiratzen honintzan, Keniako hilabeteko soldata iaia, edo hilabete erdiko, arrazoi daukate, hauek erotuta daude, txuri hauek, eta hola. Gu pensatu genuen, berehala Tolosako irute da bitarte geratzekotan, zerbait desberdin erakutsi behar genila. Horregatik astelenean, Iñaki Artola eta erasune pelota entrenamendu bat intzuten Tolosan, behoti barren, da, area eraman, eta hau da beste kirol bat, hemen profesionala dena, jendea tozen da ikustea, telebista zenbaten dute, hauetako batzu profesionalak dira. Beste egun batean, Zumardiko gaztekinko repiskateiteko geratuko dira. Beste egun batean, datorren astean emango ditugu eskola batzutara, Zubietara, Berastegira, Lanbidezik eta ikastetxera. Esan dezunagatik, Inigo, gauza bada, olako kirolariak, hemen kirolariak batzu bintzat asko miresteko joera dago, kirolariek konta ezatela, nolakoa da, beraien herria nolatan, etorri diren zer entrenatzen duten, hemen ze jaten dugun, ze ohitura danak ez dira bizi zerbitzuetatik, industriatik, mendia baditugu, Artzaia, Basagetara, kostaldere badaukagu, pixkat, idea bat eman dezatela igandean Zegaman eman ez zutena. Noiz arte dira hemendik bi mutil hauek? 13 arte egongo dira hemen, gero Valentziara doaz, eta gero, ez dakit, egun barru Txamonixen beste lasterketa batetara joango tedian. Eta, esan dakoa, bataz besteko soldata Kenian, 120 eurora, dolarretara, 100 eurora iritsiko da, beraz, hauek hemengo lasterketa batzutan diru pixkat irabazten bali maute, joango dira etxea, han irabaziko eduketen diruarekin, eta albalima da, ezagutzen zuten herri baten oroitzapenakin. Hizkuntza ingelesaren bitartez modatzen zarete? Beraien hizkuntza, tribu hizkuntza, ez dakituen hankasartuko dut, esate maet, gaizki izango dut, bertako hizkuntza ofiziala suahiliare bada, eta gero inglesez hitz egiteute. Baina inglesez gaizki hitz egiten dugunok, beste inglesez oso ditzetez dutenekin hobeto moldatzen. Hobeto moldatzen, hori posible da, Alegina handia egiten dugu elkar ulertzeko. Zer karritu ditu Josu edo, non ikusi duzuzuke eureke, beste deskubrimendu kultural honetan, edo herri baten ezaugarriak erakusterakoan benetan sentitu dutela, hau ezberdina da, hau ezken nuen ikusi edo atentzioa zerke eman dien esango altzen nuke? Gu hemendik kanpora joten gerenean joera daukagu un aurretik jakiteko bertan ze jende bizidan, ze hizkuntza gutxitu ere bai, zertatik, errenta, berka eta fauna, ez dakit gauza asko. Haiek hona etorri baino lehen ez dakit zer kezka izango zituzten, ez dakit begiratuko zuten, begiratzen badakiten. Mapak adibidez atzo beraien herria, beraien mapan kokatze zuten. Hauek Euskal Herria etorri dira, baina Espainiko entrenatzaile bat gonbiatu ditu. Ondon ez dakit, osondo
idea ekarri duten, gu nahiko genuke, hauek jakitea Euskal Herria, Espainian non dagoen, kokatze estatu espainola non dagoen, eta hizkuntza propio daukagula, ez dakit hori dana norbetek esan dien ez dut uste. Odon, beraiek ez dute ulertzen ez, euskera guk hitz egiten duguna, eta ez gaztelera. Beraz, bi adia hizkuntza guretza bezala, suahilia eta beraien hizkuntza hitz egite dutenean ez dugu bere izena. Argitu ditu segurasko, hemengo egiturak, hiriak, argia, erosotasuna, hotel batean daude Tolosan. Etxetan banatzeko asmoa bagenun, baina bi etxe batean gehitxo zan, da biak bereizteare etzan oso egokia. Eta segurasko, hemengo hotel txiki betenen lujua, kalean jendean hola dabilen, batzuk ardoa edaten, besteak ez dakizer. Segurasko, doden kotxe kantidadeak eta janariak, hauek almena arroza, pasta eta beste zer gutxi jate dute, esperimentu gutxi egin nahi dute janariarekin, baina, seguru nago atzo erditxiste kontatzen genuen. Atera bati platera txipiro ibiltzak eta beste angulako suzedan emitako batatea, eta segurasko aurkitik altxako liratekela ez. Aigea prestatzen beraie guztu gaituzten janaria, arrontxuria, gero nahi baezu alako bota, o pasta, ensalada, eta postea guztuko gaituzte, eta horrela, ez da egite. Ezin naiz beraien azalean jarri, beraiek gutxi adierazten dute, eta emoziotaz hitz egitean nahiko genuke, baina hori zaila da, batek 33 urte ditu, ez kondua dago 7 urteko alabatxoa dauka, emazteak horrekalaria da, maila altukoa, besteak 27 urte ditu, barek ez dauka igual presik ere mendi juteko, nik ez dakit bere buruti ze pasako dan, ez, esango da. Gero ez diego esplikatu, zuen azal koloreko zenbat milaka lagun kostatzen zaio honea iristea urte bete, 2-3, edo itxotzen dia itxasuan, eta hauek horrekalari hona direlako pasaportek iritsi dira hona. Ezin ditugu bombardeatu gure egoera eta gure kezka sozialak, eta pixkanak egalitza. Hor, hizkuntzak ere sortzen du muga bat, ez azkenean nahiko zenuke igal. Euren azalean gehiago jarri, eurak ere zure azalean gehiago jartzea. Ez da egit, Sardiniako improvisatzaileekin esaterako esperientzia kaso erresiagoa izan da zentzurretan. Bada, komunikaziorako bestelako erramintaren bat, eta ezagutza, ez, kulturalki ere, zuk badakizu euren inguruan, eurek badakite honen inguruan. Horrela aldatzen da, ez, eta erakusterako orduan ere, pentsatzen dut ez duzula berdin planteatzen hau nola erakutsi batzuei edo bestei, ez? Bai, Bersozal elkarteak onbiatu zituen urtero olako, kultura desberdinetako improvisatzaileak eta etortzen direlako. Munduan, ahozkotasuna, kultura askotan improvisatzailea, ahozko improvisazioa kultura askotan eman da. Lehenko nentzun nituen datua 240 kultura ingurun, ez? Batzu Kuban edo Argentinan edo Uruguai edo Mexikon edo leku askotan, ez? Sardinian ere bai odon. Ahozkotasunean, idazten ez dakien kultura batek ahozkotasuna dauka erramenta bakarra, eta ahozkotasunean errezagoa da, ipuina kontatzea, eta erdi kantari, eta horrela transmititu dira kultura asko, ez? Guk idazten eta irakotzen jakin dugu, gure transmisioa beste modu batekoa da, naiz eta bersolaritzak indar izugarria dauka. Sardinia bera ez Italia barrua, Italiako administrazio barruan dago. Odon behar minoriat bat direnez, noski kezkatu direla, haientzat euskaldunak izango dira, lehengusu antzeko anai ez esateagatik, beste estatu baten barruan dagoen hizkuntza gutxituan moldatzen diren, o bizirauten duten kultura bat, gu hori baino, gehiago baino, arretu egiten dira, gure hizkuntzak daukan maila komunikabidetan, eskoletan, adibidezan, sardoak segitzen du hizkuntza gutxitua, gutxietxia izaten ere. Edo haiekin, haie badakarkiteia joera bat hemengo kultura hizkuntzarekiko. Erresagoa da, hiei esplikatzea. Beste hauek, egite kuriosidadea hemengo atletekiko eta pelar gainean o arkaiz gainean korritu behar da, aldapasko edo ez da. Bitxia da hori ere, etortzen da arrazoiak bereizten du beraierak azkien kezkak. Eta nondi datozen, ze mundutatik, ze aldea eta ze arrakala dagoen bateri bestera, ez?
Aizu Josu orain gogoratzen ari nintzen, lehen aritu gara begiratzen dago Jurika kasu lagunduko egitago azaltzen, baina txio bat badabil hor bolo-bolo Twitterren, herrialde nordikoetan eta Suedian bereziki, eta horre Suediara izan dituzula. Oso zaila omen da, norberaren ez den etxe batean, ari jakiek eskaintzea. Eta... Oiorik ondo azalduko du. Bai, ez gauz, azkeneko, egunetan norbaitek galdetu zuen Twitterren, ea ze beste kulturetako ze ohiturak harritu zaitu gehien. Eta pertsona batek erantzun zuen, Suedian, askotan gertatu zait, eta ingurukei gertatu zaie, norbaiten etxera joan bisitan, eta agian zaude, egongelan, eta ari zarete elkarrekin pelikula bat ikusten, edo dana dalakoa. Eta orduan, suediarrak esaten du, itxaron, orain txenatorre, eta juten da, afaltzera familiarekin, eta afaltzen dute, eta uste zaitu hor edo logelan, edo egongelan, edo dena dalakoa, eta itzultzen da afaldutakoan. Hau da, bisitak onartzen dituzte etxeetan, baina ez diete jatekorik eskaintzen. Eta orduan egin dute, duela urte batzuk, antropologo batek, edo ez dakit nork mapa bat egin zuen, esanez, Europako mapa hartu, eta ze herrialdetan norbaiten etxera joaten balin bazara, zeinetan emango dizue jaten, eta... Eta lau maila zeuden, ia beti emango dizue, akaso emango dizue, ia inoiz ez dizue emango, eta ez dizue emango, lago zerbait. Bai. Nik hori ez dut ezagutu. Ez dakitena da, igual argitu beharko izateke, lehenagotik etxe hortan egona zean edo ez, igual zea lehenango norbaiten bikote laguna, eta odun sartu zea etxeatari zede, kokafari bat daukagu, nebaik hemen gehatu bai. Ez dakit, bapatean sartu izan du gehanen etxetan, eskuzabal hartu gaituzte ja beti, abegikor oso, nik ez de sensazio hori izan, baina, gure ibil izan dugea beti modu berezi xamarrean, adibidez, eta hori inoiz hemen kontatu dugu. Ez da gauza berdina hiri baten kalean zabiltzala etxe batea sartzea, edo bizikletaz herri txiki bateko baserri batea iristea, ez? Eta ez da berdina uraldi honakin edo 20 gradu zeropetik egiten duenean. Desberdin, oso. Ez dakitena da, ni ez nahi zinoren etxea jun, da neserita telebista ikusten nengola. Uste gabe, beste norbaitatea, bai. Igual lau boste etxean da, da nola famili txikia dian, mapatean beste bat azaltzen da beste ate batetik, eta igual beste bat, ondoko bizilaguna. Igual pensatuz etxeotan esotikon basartu dala, eta etorrez daitezte ze pinta hukean hauek ikustea. Eta ez zait pasa, eta norbete lan hori egin bali madu, oinarritu, oinarri onak izango ditu. Izango ditu, baina pentsa, beste datu bateko horre atentzio eman digu, eta da, ziur jaten emango dizuten, eta posiblera, akaso emango dizuten, muga hori marrazterakoan, Iberiar Peninsulan, Naparroa mailan edo egin duten muga, esan dezakegu Ebrotik bera beti emango dizute jaten, Ebrotik gora, tartean Euskal Herrian, hori ja ezen beste. Eta lehenengo reakzioa izan da pentsatzea, hau oker dabil. Baina gero, horrentxe, akaso arrazoik badu, Euskaldunok gure etxetan jaten emateko ere, hola batean ez duela inbesteko horreztasunik, ez? Nere amonaren lagun batek, bere etxera joaten balin bazinean, esate zizun, igual, arratsaldeko lauak balin bazinean, esate zizun, bazkalduta etorko zinen, eta horrela zizun bazkaltzekorik eskaintzen. Eta orduan, juten balin bazinean, arratsaldeko 7:00, afaltzea txakungo zea. Eta orduan, beti orduan arabera bi esaldi dutako bat. 3:00 bazkalduta etorko zinen, eta 8:00 afaltzea txakungo zea, eta orduan, inoiz, ez zuen eskaintzen. Nik amonakin olako esperientzia daukete, amarekin barronak osona jartzen zituen, edo mito hori eraiki genuen, deno daukagu amaren eta amonaren babarroen inguruko mito hori, ez? Eta orduan, nik ja adin babanun, eta amonak ere bai, baina, primeran segonda, etxen areke kozinatzezun. Eta, botatze genion, amona, barron, atzu pesatu harko itxezu da jungo badenak, eta, bai, ja, barra itxezun, baina bine. Eta amorrua, arekin aserretu ez, baina, amona, parra itxezuta, hoxe, ez parra ingo, ja. Eta, haren etxea bakarri bazindua zen, tira, jaten emango zizun. Ja, 7-8 hilo bentzako barronak prestatuta, amona, soziaen ingo dut ez, ja, eta eskakeatu itezan. Kanpotarrak honetu zendeanean, esaten dute, Euskaldunok hasieran oso itxia zate. Gero irikiz izate eta gero oso lagun izatera iritsi gaitezke. Baina, segurasko otordu kontutan, hemen
asko zerrezago bokailo bat jan edo zerbait konpartitu edo trago bat hartuko dugu, baina gutxiagotan etxea eramango dut. Nik ama bizizala, jende kanpokotar jende desente, eramaten un etxera, baina ez da normala, etxea norbaiti plater bat gehiago jartzea, baina seguro asko bokailoa jango ju, eta zehoze jango ju, eta baino ez da ibazparen etxea. Akaso, atzerrian bueltaka ibilita hori aldatzen da pixka bat, ez? Nik amak kontatzen du beti brometan, zenbat jende ekarri dudan nik etxera, zenbat herrialdetakoa, gehienetan arkizkuntzarekin ezin komunikatu, eta zenbat jende janduen bere etxean, izan Taiwanetik, Japoniatik, Estatu Batutatik, edo Auskalo, ez? Tarteka herrialde Latinoamerikarren batetik, Mexikotik ere lagun asko, hoiekin bai. Baina, akaso ez da ezoikoena? Ez gea igual hain. Hemen, gu bezalako jendearen artean igual, bai, bizikletaz ikusi dituzu bi lagun alforja edo zakutokin pasatzen, eta holako identifikazio bat daukazu zu ere hola ibili baldimazea, eta orduan, geratzen dira eta nungo azate eta tal da, igual errezago, baina ja zure tribuko indezu pixka bat, ez? Indezu, baina hola, bapatean, nire anaiak leku bat etxean da juntzaiteztetan nire ituko jot, gertaliteke, baina ez gea guk pentsatzen dugun bezain egia da. Ez da itesku zabaleo, abegikor, ez dakit zer esan beharko litzateke. Aia horretu nazten ditugula bi kontzeptu ez bat, janaren inguruan ditugun ritual kultural horiek, ez? Ospakizunak, baita minak edo galerak ere janaren bidez kudeatzea, erabaki enpresarialak ere mailaren inguruan, eta euskal industriaren eta jatetxen, eta baina gero etxean atera beste kontua da kaso? Hau, Juan Ignacio Artxoagarekin ere inoiz landu behar dugu. Galdetuko diogu. Azter dezala pixka eta antropologikoki historia hau, eta hor Ebro baiararen, Ebro urertzetan marrazten duten mugao nondinora datorren. Galdetuko diogu, ze izkamizka honi erantzunez, jarri zuen galiziar batek esanez, behin gaztetan eskolatik hueltan lagun batekin joan zela etxera, eta hor bideo jokoetan ari zirela, eta afaltzeko ordua iritsi zela, eta orduan bera, etxe horretan bizi zen umea, joan zela sukaldera afaltzea, eta han afaldu zutela, eta beste umea geratu zela, logelan bideo jolasekin, eta horretan. Baina ama galiziarrak, etzekiela beste ume bat zegoela logela horretan, gonbidatu bat zegoela logela horretan jolasten, eta bapatean, ez da gitarretxaldeko behatziak edo iritsi zirenean, eta umea logelatik aterezenean esanez, nik nire etxera joan behar dut, amak esan zuela, ai ama, ez da posible, onda zure laguna guk afaltzen genuen bitartean logela honetan, eta jartzezun pertsona honek. Eta egun hartan eman zidan belarrondokoa, oraindik ez dutaztu. Eta hori Suediaren kontrakoa. Eta azken dutetan ikusita asko iriki girala mentalki, kulturalki horretara, hemengo ikasle asko kanpoa juten dira, Bretainara, Italiara, Erasmusea, eta hango norbait etxean hartzea ere, ohikoa bihurtzen ari da. Baina lehen segurasko hainbat etxeko sukaldetan etzan etxekoa besterik sartzen. Etxekoa edo familikoa. Torri da ez Hungariatik, eske gu Erasmusera neon ginen da. Horrek iriki ditu hainbatate. Arotza zuen alaba bat, San Herriko xarman garena, bigizonek nahi zuten gabe izan. Aurreko egunetan jakin genuen, Marineraren zai kantu hau, Sorotan Belek beste talde baten kantuan oinarritutako bertsioa zela, eta ez zela gurea. Hor ere mito batzuk erautsi egin dituen, eta euskal musika gintzan batek baino gehiagok haserre puntu bat izan zuen, Andonio Jokiegik saretan elkarbanatu zuen zerrenda horrekin. Badira kantu asko, behin batian Loiolan, Zazpiren Ilargia, Benitoren Oiama Euskal Herria, eta bestein bat, ez direnak, gureak ez direnak, eurenak, eta beste artista baten kantuetan oinarritutakoak direnak. Hau, bertsioaren bertsioa da. Moonshine Bagon taldeak Marineraren zai hartu eta Gorka Sarrigirekin batera egin du bertsio hau, eta oso bertsio ederra dola folk, beste folk giro batera eraman da.
Euskal Herrian entzule zareten hoiei, ze bai, bigarren kafe Euskal Herri osoan entzuten duzue, baina Euskal Herritik kanpo ere, bai, eta tira, mezua Euskal Herrian entzuten gaituzen ontzako berriro argitu dugunak. Bai. Kolpe batean, pim-pam. Ez dakigu, oraindik lurra guztia dago, baina euriak ere eten du. Josu Izuetak eskatzen zuen, euria gure baso mendi eta errekentzat ez dakik nahiko egin duen, zerbait tajuz egin ote duen, baina tira, argitu dugunak, Julen, konta iguzu ikusten ari zaren hori? Sareetan ikusi dugu, Aiurri komunikabideak andoaingo irudi batzuk jarri ditu, eta andoainen ikusten da, sekulako txingor erauntxia, eta kale batzuk ibai ere bihurtuta ere bai kasi. Josu Izuetarekin ari gara egunotan hemendik ibili diren eta bueno, euren bisitan Josu bidelagun izan duten bi korrikalarik eniarrauen inguruan, baina bueno, hemen Iker Karrerara ipatu dugu, azkenean saretzen da dena, bidaiak, kirola eta begitasun elkartzen diren horretan, eta hor zerikusia ere badu Zumardi elkarteak, Laister bere koordinatzaileak kontatuko digu honen inguruan, urte batzuk badira proiektuan martxan jarrai zutela, baina Josu Zumardiarekin ere lotura badu Keniarren bisita honek, eta izan ere Zumardiaren elkartearen instalazioetan edo izan zenuten atzo horrelako elkartruke bat, gazteekin, akaso ezain gazteekin ere bai, korrika saio txiki bat, eta ondoren pixkat bat bestean gandik ikasteko solasalditxo bat, ez da gize ondori atera zen ikusten, edo nolako izan zen ura. Nik ezin izan duen bertaratu, baina banuen buruan. Nire ez nintzen garaiz iritsi, errekan bestaldetik ikusi nituen, ia da Zumardia dituen sailen artean bata badala mendiko lasterketak, trail eskola, Ibon Artola darama, Ibon gainera igandean atea zen, zegamaizko egin, eta Iker Karreran bidez, atzo topaketa junta izo egin zuten bertan, umeek ikus dezaten, kanpoko jendea, zerta ara etorri den, ze sasoia daukaten, ze hizkuntza, uste polita izan zela, nik errekan bestaletik ikusi nituen, da ume mordoa eta gurasoak eta ikusi nituen, bai. Zumardi elkarteko koordinatzaile ere gurekin dugu, Patxi Horreta Bizkaia, eta ari ere, arratsalde ona, eta ongitorre mamar diogu bigarren kaferi, eta urbil dadila mikrofonora beldorri gabe, Patxi, urbil zaitez, hor ikusten zaitu urrun xamar, orain arte Josuren eskutan, ari ginen, baina zure txanda iritsi da, arratsaldean eta ongitorri, Patxi. Opa, atxaldean ez baina goituta, mikrofonon aurren. Ez da gure gehiagi, baina, tira, moldatzen gara. Aizu Zumardi elkarteari buruz ari gara, aipatu Josukan izan zela, aipatu dugu guk ere, baina entzuleak kokatu behar dugu. Zumardiak natura, hezkuntza eta kirola uztartzen ditu, horiek izango lirateke, ez dakit nolabait esatearren 3 ardatz nagusiak, 3 heldulekuak, baina hortik aurrera gauza askotara zabaltzen da Zumardi elkartea, esango nuke naturarekin eta ingurugiroarekin ikaragarrizko ardura duela, baina baduela hezkuntzaletik baloreekin, gaztea, kirola, egitasmo anitzeko elkartea da Zumardia. Ez dakit nola definituko zenuken zuk hemen Tolosalde inguruan jendeak akaso ezagutuko du, baina Euskal Herrian zehar ez da hain ezaguna izango askorentzat. Zer da Zumardia? Zertan diardu Zumardia? Galdera zabala da, baina... Nik esan behar daukete koordinatzaile modun orain urtebete hasi nitzela, nik beste arlo baten lan egiten hon, baina, saltxera naiz eta 4 seme alaba ditut eta toki askotan sartuta. Eta Zumardikore bazkide baginen, gure familia, eta, eutxi nion, bota nun, nire burua aurkeztu nuen, eta ni aukeratu ninduten, horietako bat. Gauza danik Zumardia ikusten diotena, famili giroko elkarte badala, Tolosa mailen guraso batzuk antolatutako idea batetik aterazala, guraso gutxi batzuk, oso idea garbik zituztenak, oso kirolariak zianak, famili giron, eta Tolosan edo Euskal Herri mailan eskola kirola itendan bezala, beraiek ere kirola nahi zutela, baina beste kirol batzuk, normalen familien iten dianak, baina ez zabalduta edo... Orduan, Tolosan adibidez, urteak izan zen forma eman zitzaionetik, baina, Tolosako udalarekin ere, hitzarmen bat dago eskola kirola iten dela, behartuta daude horre kirol batzuk itea, baina, hori lortu zuten sartzea Zumardia eskola kirolan barne.
Orduan goiz eta, bueno, bai irailean eta ekainan, aurten maiatzan indikeu, eskola kirolan parte hartzen duten umekin, aukera ematen zaie, piraguaitea, eskala deitea edo orientazio deitea. Eta aurten piragoa ez du izan, Tolosako ume gehientsunak penatuta daude, hori izaten dalako beraien goxokia esango bagendu bezala, gure gaztek ere gusta ibiltzen dira, baina, bueno, saiatu gea zerbait egiten. Zerua argituko duen. Esango genuke batetik mendizaletasuna, eta hemen mendizaletasunean mendia oso zabal ulertuta. Izan daiteke mendiran korrikaritzea, orientazioa lantzea, beste esparru asko, helduentzako ibilaldiak ere egiten dira, oinez eta Josuk esan duen bezala zorain badirudi mendian korrikariz pasaretzoa zela mendira, baina mendia modu askotara bizitzeko aukera, piraguismoa, eskala da, aipatut, orientazioa, mendiko bizikleta, horiek dira eskia ere bai. Eskia, eskiaren barruan, bereziki, zera? Bueno, iraupen eskia. Itxoin, Josu, ez da izati jetxi izuan mikroa? Nik bukatu da. Baina, iraupen eskia, trabesiako ikastarak ere egin izan dituzu, ez da? Bai, gehien bat iraupen eskia. Eta iraupen eskin ikusita, jende batzuk edo familia batzuk edo ume batzuk ja aurreaz dihoaztela, iriki da beste arlo txiki bat eskola, osea, eski eskola. Orduan, hori bazkideak izaten dira, gaina hor ere bazkide dian gurasok dia edo bereien seme-alabak eskiatzen dutenak, bereiek dia begiralek dianak, eta pixkat famili giron osatzen den zerbait. Eta saiatzen gena da, begiralek ere hemendik ematen diteu, sonporten egiten diteu ikastaro hauek, eta saiatzen gea hemengo gaztekin itea, edo hemengo begiralekin, eta pixkat, gurea, ez, gure hizkuntza eta esaten duena, baina behintzat ume batek ez dela eskiatze di joala eta pixkat gelditzen dela pixkat, hemengo begiralekin ere lasai juten dira, gurasok ere animatzen dira, eta harrituta egoten dira, nola hainbeste euskaldun eskiatzea juten dien, esaten du hainbeste soriano egongo teia hemen surfeatzen, Zarautzeko playa, baina juten gea, antxe. Badauka euskaldunak eta batez ere Tolosa inguruan hori ere esan behar dugu ez iraupen eskirako joera berezi bat, eta uste dut ez dakite duela urte bete egon ginen, gainenago jurire bertan izan zen, hemen idoia da bila ere egon zen, Espainiako txapelaketak ziren iraupen eskian, eta bertan ez dakit, euneko 60 euskaldunak izango ziren, beste katalan gutxi batzuk, eta katalan batzuk, aragoiarren bat, eta baina euskaldun asko, eta hori ere dagoeneko ezagun xamarra zaigu, ez, badugula horretarako joera bat. Euskararen normalizazio horretan, ezagupenean, erabileran ere, aipatu duzu, ez, euskeraz, bereziki indarra egiten duzu horretan ere, ez, badago horre, ez da gitarako kompromiso bat, baliteke naturala datorkizuena, euskal zale izan da horari zaretelako, baina hasieratik euskerak izan du protagonismo bat, ez, Zumardian, edo badu gaur egun. Bai, eta izaten dira, eta badagai bat mai gainen daukaguna, esan duen bezala, keniatarrak edo beste Etiopiako edo mendizaletasuna etortzen dienak, badozkagu familia asko hemen bertan bizi dienak, eta hizkuntza hori ez daukatenak, ez? Eta askotan, bai azkeneko bileratan mai gainen jarri da, informazioa ere igual beste hizkuntza baten zabaldu beharko gendukela, igual familia asko kanpon gelditzen diala informazio ez dutelako jasotzen, bere seme-alaba jakingo dute gero guk nahi dituen ekintza horietan euskera erabiliko deula, porque guk euskeraz erabiliko deu. Baina gurasoie jasotzen duten informazioa etzai iristen, eta hori gertatzen da ikastetxe eta bialtzen danen, ikastetxe batzutatik jaso dejo ez dezu erderatu behar, gehien bat familia guri galetzen digulako. Orduan, pixkanaka pentsatzen dut lortuko deula, ingo deula, beste formatu bat euskerari bere garrantziak kendu gabe iritzaitelako hemen bizigala eta gure hizkuntza euskera dala, baina baztertu gabe ere, beste realidade bat ere badaukagula gure artean. Badauka balore eta hitz egin dugun horretan ere Zumardiak beste ezaugarri bat, ez eta da giza harremanetan nola esango nuke lehiakortasuna edo kirol lehiakorraren logika horiek pixka bat baztertzen direla, ez beste harreman mota batzuk, beste empatia eta parekidetasun batzuk ere sustatzerako orduan, ez? Eta hori akaso aukeratu dituzuen Zumardiak eskaintzen dituen eta proposatzen dituen kirolek eurek ere bultzatzen dute. Ez da zer den zerren ondorio, baina hori ematen da, ez, Patxi? Bai, egia da, hemen esan izan du deula, Zumardia naiz ez izan, beste, garestria ez dela, baina diru pixkatoki behar dezula. Eta orduan, bai mai gainen jarri dela,
Tolosa maileko elkarte bada, famili asko gaude, eta bueno, gaiak mai gaine jartzen dira. Eta pena dela, Tolosako realidade izan daiteke ume asko daudela, hori ibaia beira daudenak, baina beraik piragoietara sekula montatu ezin dutenak, ez? Orduan, gai horreire utzi nahien gabiltza, udaletxekin ere jarri harremanetan, ez dakit asunto soziales edo... Bai. Eta, baliabidek edo ez dauzken jende bat iri, nola hemen gaudela, ez, esan, ez? Eta, nola batxe moldatuko gea, eta, Bolondres jendea, ikusia da Zumardia, Bolondres edo auzolanen ere gauza asko egiten diela, pasatik ez, nahi esaten badate Patri, sartuko zea errekara piragoan dakizun gutxiakin edo askoakin edo jungo gea auzturrera, ez dakize familiko mehatzukin, pixkat denea iritsi nahien gabiltza, ez? Baina, gauzak dian bezala, eta, baina, forma ematen bagoaz, eta, horrek bere denbora behar du. Nik uste Patik esan duena, ez? Egon ziteken, hizkuntza ez zulertzeak horre pixkat baztertu ite zaitu, ekonomikoki maila bat eukitzeak ere bai, eta nik uste alegina handi bat egiten izatela, eta zu Pati bazealako Tolosako eskola publiko bateko guraso ere bai, pixkat hor, ikastetxe desberdinak nolabait, elkartzea ere bai, ikastola dago, eskola konzertatua eta eskola publikoa dago, beraien artean ere ez ditzaten egin beraien multzo privilegiatua batzuk, marginatua beste batzuk igual, ez? Uste hor, alegina eginda ere zaila dela, alegina eginda ala ere zaila da, egin gabe garbi zingo litzakela emaitzia honik izango. Ez, eta zuk esan dezunakin, egia da, ikastolan zeuden guraso batzun ez dakite inketudea edo zan, handik atera zan, baina berai garbi zaukaten hau herri mailen zabaldu nahi zutela. Orduan, batzarra edo juntan gaudenak edo zuzendaritza talden, oso ondo enkargatu die, eskola guztitako representazioatea. Josuk esan duna, bai herrikidekoa, bai Laskorainekoa eta bai Samaniogokoa. Eta hola, famili guztitara iritsi gaitezke. Entzuleako katzeko, kristau eskola, ikastola eredua eta eskola publikoaren ordezkaritza izango litzateke. Inor baztertu gabe eta denak barrunean gaitezen. Zenbat okupatu ezakeen ez dagoen zerbait. Bada udauntara begira, lehen aipatu duzu ez, piraguen erabilera horren muga, eta horrek baldintzen du pixka bat, ez nik buruan nituen esaterako aurten aspaldiko partez, eta zorionez bueltan izango diren, laister izango dira ume sahararrak esaterako, oporrak bakian hemen igarotzen dituztenak, eta buruan eurentzat errekan sartu piraguarekin itxasoa ikusi ez duen, ura ikusi ez duen, ez dute ikusi, kanpalekoak horrelakoak dira, gazte batzuentzat hori ikarrairezko alitzateke, eta aipatzen zenuten bezala, egongo da norbait pres Bolondresen bat hori erakusteko, eta eurekin dakigunarekin uretan sartzeko, ez? Ezingo da izan, ez dakit, abuzturako, azkenean bai? Berandu ibiligea, jende asko penatuta ibili da, esperantza txiki bagendulako, azkenen udaletxe atorriko zitzaigula, eta lortu deu, ez dakit, San Juanak zialako horrekin, San Juanetako inungo teu ez zerbait. Gauzak dien bezala, udaletxen ez dakit eta ez zait inporta zein dian arrazoiak, gauza dakitena da, ezin izan dudala beraiek gaizuten presakin edo, baina, guke bagenekin gure elkarten dauden familia asko, kume asko etortzen diela, eta ez elkartekok, baizik eta herri maileko jende asko piraguara etortzen zala, gustatzen zaielako, orduan, jakin gendun, anoetan, oaindala 5 urte, intzutela enbarkadero bat, beraien festetarako, etzion martxan, baina, eskerrak jendea beti presto da onlanetiko, nik telefono hartu, bati deitu, horrere kike bati deitu, beste deitu, gauza da martxan denak mutu ginuzela, eta asteazken baten elkartu ginen anoetan, enbarkaderon, eta, ja ostiraleako gelditu ginen, nik ikastarok presa naukelako martxan jartzeko, beste batzuk grua etzalako erresa zan, baina etzan erresa gauza asko lotu behartzian lortu deu, eta datorren asteako taldeek, ez dia sortu, behandu ilegalako, eta orduan jendeak izen eman du beste talde batzutan, eta ordainketakin daude, orduan, ulertzekoa da. Baina, aukera badao, sortu dia, uztailak, ekainak 13rako martxan dauzkau, eta, Sahara edozin puntutako edozen familik etorren balin badu, badaukera daukela, anoetan
eta Tolosan esan diguten bezala martxan jarriko dela, gero Tolosara torko ga, baina printzipioz, anoetan martxan dago, ekainak 13 aurrea. Tolosan presa hori martxan ikusteko eta abuztu izan da markatu den data, edo esperantza baduzu zerbait lehenago izan daitekela? Bueno, aste honetan prentxaurrekoa izan da, kirolan inguruan, eta, badirudi, udaletxeko baten batek esan notezun ja papelak ofizialtasuna bentzaia martxan jarri dela, horrek ja eraman dezaken denbora konpontzekoa. Nik ez dakit. Igual Tolosatik kanpoko esan behar zaie, Tolosa Nuria Ibaia pasatzen dela, eta hor presa puzgarri bat zegoela, oindala urtebeteko uholde batzutan presa horren mekanismo batzuk izurratu zian, da arazo teknikoak izan dira horrena, arazo juridikoak ondoren, eta txiste bat eitera noaino, presa batek ez du sekula hainbeste presa izan. Pena izan da, zen, patik esan du bezala, atzeratu indialako gauza, bazeto horren igual posible zen, baina azkenean ez da posible, badago soluzioa eta ez da gutxi. Beraz, hemendik deialdia bereziki praktikotasunagatik, Tolosaldeatik hurbil bizien jendearentzako, baina patik esan duen bezala, Euskal Herriko edozein familiak edo bategin nahiko balu, Zumardiarekin harremanetan jartzea erresa da, zumardia.eus webunean dopa dezakezue informazio mordoa eta bertan harremanetarako bidea ere bai, eta Tolosatik oso gertuan, noetan bertan, izango duzue aukera hori piraguetan ibiltzeko. Hala ere, udararako beste proposamen pila ere plazaratu duzu, Patxi, eta horre, badago non aukeratua, uretatik aratago edo pirauatik aratago. Bai, normalen beti antolatu izan du dia, urtean zer iken diteu, esan duen bezala, eskia, menditraila, eta gero, horiek dia baratza eskola, izan du deu, eta urten ere martxan dago, eta gero mendi irteerak udaberri alden, ibonekin, egun osoko mendi irtera. Gero udara behi da, izaten diteu piragua, padel surfa, mendi bizikleta, eta mendi zeharkaldia. Gauza da, Josukin, Ibonekin eta izan du diala. Astelen baten abitzen dira Tolosatik, eta ostiralen bueltatzen dira. Mendira, horten aizkorri ingurura dijoazte, eta 3 tanda iken dira. Horten 3 tanda osatuta daudeia, eta bazkiden arten gehientsunaia osatuta da. Pena da, ibon daukeula hor, eta 3 aste juten dala bea, eta gehiago beste 3 iteko aukera izango gendukela jendea galdetzen dulako. Baina, ibon ere ez dugu. 3 aste jun etorri... Aipatu zibon, Ibon Artola, kikera aipatuzu, kike zinkonegi, eta Josu Iztueta. Denak ere kiroltzale amorratuak eta kirolaren inguruan ere askonakin jendea formakuntzak egin dituena. Oker zan ez kiki oraintxe piragua giroan dabile Menorkan. Titulazio bat atera du eta antxe dabil, buru belarri piraguai palai emanez. Beraz, baduzu, Zumardian maila hondiko jendea eta prestotasuna hondiko jendea ere, bai? Beraz, mendizearkaldi horiek ere izango dira udaran. Hori da, eta gero aurtengo nobedadea da, beti ikuste gendun, bakoitzak behiatzen du berea, ez? Eta, ama naizenatik, esaten hon, nerik adiez Zumardiak udaran, ume txikigok dianen ez dizula asko soluzionatzen ordu terdiko saio dalako. Zu lanea jomerra bali madaukazu, ez dizu osatzen goiza. Ordun aurten goizpasako natur goizpasa edo antolatu deu, eta goizeko 9 ordu batetara. Ordun ekintza ezberdinak izango dira, eta hemen, piraguan beti Beñat izaten da, Beñate Azurmendi, piragua tituladuna, eta hemen ere bere izango da, eta gero bizikleta, eta gero dauzkau Tolosa maileko gaztetxo pila bat begirale bezala biltzen denak. Eta alare birea erakusten zaie, zer dan lan mundua, eta zer dan konpromezua, ez? Gustua etortzen dira, xoxe batzuk irabazten dituztelako, eta adena gustua. Zeona. Zeure bihotz txikia. Aipatu ditugu helburuetako batzuk, ustut helburu gehientsuenak, ez naturarekin nola harreman du, balore natural horiek, euskara aipatu dugu, saretzea eta jendearen parte hartzea sustatzea aipatu dituzu ere gazteak, hortxe biltzen direnak, bai lanean, baina eraberean oso borondatetik eta oso lagundu nahietik, aipatu dugu lehiarik gabeko kirol horretan ere beste balore batzutan murgiltzea, ez? Kirola ez da izan beti lehiaketarekin lotutako
zerbait, zein dira erronka berriak edo zer da lehenera aipatu diguzu, hizkuntzarekin adibidez, edota gaitasun ekonomikoarekin, badirela hor arrakalatxo batzuk, ez da egit, hoiek beste batzuk ere, baina zein dira etorkizunerako erronkak oraintxe, Zumardia elkartean? Proiektu berri bat atera da Europa mailen, Tolosaldeak pixkat bideratu du, Tolosaldea garatzenek, eta harremanetan gurekin jarri ziren, bizikletan ingurun. Orduan, martxan jarri behar deu, Zumardia, da Tolosan daun parke handi bat, eta hor gure etxola eta handauzke, guain momentuz. Azkenen itzein da udaletxekin, eta itzein behartzan proiektua presentatu juzte, diru laguntzak, ja pertsona bat badaukau, eta gure asmoa da, errenterian ikendan bezala ja, badakigu bizikleta asko herrin baztertuta gelditzen dianak udaltzaingoa jasotzen ditu, Tolosan ferialen gordetzen dituzte, eta urtek pasala baino ez ditu reklamatzen, ez? Ta zein horrekin. Orduan, pertsona bateia kontratatu da, pertsona horrek martxan jarriko du datorren urtea beira, ja nahiko genduke irailako martxan jotea, 2 kaseta, garai baten San Blasen zeuden birtziklatzeko tokin, kontenedoroiek zeitu dizkigute eta tailerra jarriko du Zumardia hondin. Orduan izango da, handik ez dakigu ze formatotan izango da, baina behintzat bizikleta berreskuratuko dira, konponduko dira, eta gero, igual oso prezio modiko baten, baina denak eskura eduki dezakela bizikleta bat, herri mailen. Eta gero hortaz aparte, guain martxan eta gaur ustez zabaldu dala, emakumeiri zuzendutako bizikletan ikasteko ikastaro bat. Badakigu ikastaro hortan ikusi izan du deunagatik, adin bateko emakumezkok diala, bere garaien ikasi ez zutelako, edo beste erlijio bateko dian jendea, igual bizikletan ibiltzeak, ez da hola ondo ikusia, beraien herrialetik etorri ez zuten ikasi, baina hemen ikusten dute, edo oso ondo etorriko zaie, edo etorriko zaigu bizikletan ikastea, muitu behar balin badeu. Eta joan behar balin badet, anoetara, buelta bat eman etelako, bizikletan ibiltzek, eta bizikleta merke bat berreskuratu badezaket, pixkat boro bilduz. Eona. Zuzu, atxedinik hartzen, beti buruan martxan, beti egitasmo berriak, beti gauza berriak, eta... Lehen osan deten bezala hor badago jendea, ni azkenen, koordinatzailea baina langilea naiz, baina hor jende asko dago, atzetik lan egiten duna, musutruk, ematen dula, beraien ogibidea balitz bezala, eta hortik sentimo bat behar ez dute ematen, eta bazkide kuotare denak bezala xepatzen dute. Jureta Bizkaia, plazer bat ari da izaten, Zumardia elkartearen, natura, hezkuntza eta kirolari inguruan diarduen elkartuen inguruan zurekin augustia jakitea. Ez dakit, geratzen ari zaigun zerbait aipatzeko, nabarmendu nahiko zenuken, zuen jardunaren inguruan, edo aipatzen ari garen, egitasmo berri edo erronka berri inguruan, baute dagoen zerbait gehiago, ez da gutxi, kontatu diguzun guztia eta eskuartean duzuena, baina bada ezpadanik azken galdera bota behar dizut. Nere asmoa da, ikasten egian gauza guzti hauei, alik eta, jendea erosona egotea, bazkide bezala, herri maileko jendea bezala, eta, saiatzen geana da, jendea guztua egon dadin. Eta, ikastaro bat balin badao jartzen deula 2010 jaiotako umek, baina minimoa 6 balin badia eta proposamen bat balin badaukau, jo dauzkagu ez dakize ume adinontakok, moldatzen gehala ez gaudela itxiak, gure asmoa dalako, jendea guzteotea, eta egia da, hori transmititzen dezunen, gero jaso ere hola iken dezula. Lan ederra egiten duzu Zumardiatik eta jonde izuela, bai zuri eta bai aipatu bezala horre, modu voluntarioan eta xosik irabazi gabelan ikaragarria egiten duen jende horri guztiari ezagutzak urtetan pilatu eta proiektuaren mesedetan jarri dituen jende horri guztiari. Beraz, segi gogor lanean eta jarri ezagula ikusten Zumardiaren proiektu berriekin. Nola lortzen dugun gizarte justuago bat, naturarekin eta kirolarekin ere lotutako gizarte bat, eta uste dute, baduzuela, kontzientzia, hobetzeko eta dauden gauzen inguruan, eta ari zaretela ondo. Jureta Bizkaia, mila esker eta tira izango dugu aukera, bigarren kafe batekin proiektu berriak eta ezagutzeko.
zuei aukera emateatik, jendeai, nun gauden eta zertarako gauden erakustatik. Eskerrik asko, aurrera goaz, 5:19 minutu bigarren kafean hemen naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Berrogeita 17 urte gaur Antonio Carmonak. Ketama Espainian agitzezagun egintzen taldeko abeslari nagusia da. Flamenko berriaren ordezkari onenetakoa. Flamenkoa bertze estilo batzuekin fusionatzeko erakutsitako trebeziagatik. Granadan jaio zen Antonio Carmona eta familiatik datorkio musikarekiko lotura, flamenkoarekiko lotura. Abitxuela Zarraren birbiloba, Jose Carmonaren biloba, Juan Abitxuela gitarrista flamenkoaren semea eta Pepe Abitxuela gitarjolearen iloba delako. Eta bera bakarrik ez, anaiek ere jakina jaso zuten erentzia hori. Eta horrela osatuzun Juan Jose Carmona anaiarekin eta Jose Miguel Carmona lengusuarekin batera, Ketama. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gelditu makinak. Fisika ikuspegitik guzti zuzena ez den esaera batek dio, urak dakarrena urak daroa. Ñabarduratxo bat da, uraren indar potentzial eta zinetikoa zentral hidroelektrikoetan gorputzez transmititu eta eraldatzen dela. Goienerrek badu egitura mini hidraulikoei dagokien hidrotipi izeneko proiektu lerro bat, Maite Alonsok dakarrena gurean hizketagai. Ñabardurarik merezi duten elementuak toxikotasun maila duten horiek izan daitezke. Gogoetarako lurra egon badagoelako, Alaitz Rekondo Zidetek erakundeko ikerladia dugu gurean. Gainera, hauxe du trilogia osatzeko falta zaion aldea. Letra txikia irakurtzen fina den bat izango dugula esan ezkero, badakizue Daniel Eserri Ugarte izango dugula irakurgai gomendioekin. Ñabarduraz betetako saioa dator gelditu makinaken 31. Astera goaz. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. 5:22 minutu eta kantu batekin egingo dugu aurrera, Laister Kontxita Beitiarekin aritu behar baitugu, eta oker ezpanaiz ego Juri aritu da Kontxitarekin, gai komplikatu xamarrean. Gai komplikatu xamar. Batekin nahikoa ez, eta bi aipatu nahi ditu, ze egia da aurreko ostiralean, guk aurreratu banuela, Kontxita Beitiak, nahiz eta hemen mai hontan gaudenok gu letratako ikasleak garen, Kontxitak fisikaz hitz egin nahi zuela, eta ezin izan genuen hitz egin. Beraz, gaur bai, helduko diogu berriro, eta gainera fisika kuantikoa, fisika nuklearra, euskera eta fisikaren arteko erlazioa, hori izango dugu izpide, eta gero beste azken orduetako albiste bati eutxiko dio, giza eskubietaz hitz egiteko. Kilimaken errutinaren trampa honek egingo ditu hurrengo minututxoak eta segituan Kontxita Beitiarekin. Fisika kuantikoa nuklearra eta ez da gizegirotan. Ai, Kontxita. Bata bestea zaspertutan askatuko gera, bestea zaspertutan askatuko gera, bestea zaspertutan
trampan erori zera, orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Errutinaren trampan erori zera, orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Zure bizia zazpertutan askatu bat zera, alda ezazu erosotasun alper jokaera, beti berdina leku berean elkartzen baigera. Bata bestea zazpertutan askatuko gera, bestea zazpertutan askatuko gera, bestea zazpertutan askatuko gera. Errutinaren trampan erori zera, orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Errutinaren trampan erori zera, orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Aspergarri, beti gauza berdinak egiten nahi gera. Aspergarri, tabernatik etxera lanera, etxetik lanera. Aspergarri, nork esan dizu posible dela. Aspergarri, gizarteak eginiko zauriak akolarek izan datzera. Aspergarri, beti gauza berdinak egiten nahi gera. Aspergarri, tabernatik etxera lanera, etxetik lanera. Aspergarri, aspergarri, betiegari, paretak gabeko kartzela, erosotasunaren gela, sartu zeran bezala, zaila izango dezu, hortik nola atera. Errutinaren trampan erori zera, errutinaren trampan, errutinaren trampan, errutinaren trampan erori zera, errutinaren trampan, nola atera. Errutinaren trampan, tabernatik etxera etxetik lanera, errutinaren trampan, beti gauza berdinak egiten nahi gera. Errutinaren trampan, ta orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Ta orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Ta orain ez dakizu zulo beltzonetatik, zulo beltzonetatik nola atera. Zulo beltzonetatik nola ate, zulo beltzonetatik, zulo beltzonetatik nola atera. Zulo beltzonetatik nola ate, zulo beltzonetatik, zulo beltzonetatik nola atera. Zulo beltzonetatik nola ate, zulo beltzonetatik, zulo beltzonetatik nola atera. Errutinaren trampan erori zera, orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Errutinaren trampan erori zera, orain ez dakizu zulo beltzonetatik nola atera. Zulo beltzonetatik nola atera. Errutinaren trampa. Kilimaken errutinaren trampa, arratsaldeko 5:27 minutu 32. Mantalak etxera eramateko, Goiuri. Mantalak etxera. Baina oraindik, ze gaia dozkagun zuekin elkarbanatzeko. Bigarren kafean zarete, naiz irratian, eta zera, badaukagula. Gai korapilatxuetan Kontxita Beitiarekin sartzeko eta murgiltzeko gogoa. Naiz irratian, bigarren kafea. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. A ver, la fisión, la fusión, la colisión, la desintegración. ¿Habéis estudiado, Irene y Diego? Esto entra en el examen seguro. Max Planck y Werner Heisenberg. Zer digaitza espainolez gukin?
eske behin entzun nion Adolfo Suarezi fisikaz euskeraz ezin zela hitz egin. Barkatu, bale, orduan, fusioa, eske... eta andereñoa badator, atetik sartzen ari da. Andereño hemen dago. Bale, isilik. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Conchita Beitia. Hortxe dago andereño. Baina andereño gau, ikasleen papera ingo du, begira. Bai, aste honetan presentatuko naiz basoara eta selektibidadera. Eta ikasi duzu? Bueno, hortan ari naiz. Eta ez daki konpartitu dezakedani hango irakasleekin, baino pensatu dut oso goki izango litzatekela, ni baino asko segeiago jakingo dezutela gai honetaz, eta edo berroa da ez dute gehiago jakingo. Zo letrak ikasi dituzu ez da. Gu Conchita letratakoak gea. Conchita, nik batxillergoa teknologikoa egin nuen. Fisika, kimika, xoxe. Bueno. Bai, gero ja... Ordu sakasko jakingo dezu. Bai, bueno, ez dakit banik... Bueno, ikusiko dugu. Nire gaiaga da fisika kuantika. Ara. Hola. Eta Arrapazan. Suarezek esan zuenean, izan zan, zepena, baino pensatuko dute unibertsitatea eta jartzea euskeraz, baina fisika kuantikari buruz euskeraz ezin daiteke ikasi. Bueno, Franco juntzan, baina ordekoa jarri zuen. Baino, esan berdina izan, gauzak diran bezala. Horrelako hankasartzeak izan zituen, eta beste batzuk ere bai, baina nola bai pentsatzen dut argizki batzuk ere piztu zizkigula, Iez egon Franco, 40 urte ondoren, nire bizitza 40 urtekoa zan ja, eta iez egon Franco, beste bat egon. Eta, bueno, holako espakerik izan zituen, baina, bueno, beste gauza batzuk ere saiatu zen, nazio aldameneko nazio hori esango nuke, baina bertan hartzen gaituztena konpontzen, eta bueno, bideratu zuen pixka bat, gehiago hori dela eta pensatu dut, bueno, nire basoa eta nire selektibidadea horri buruz hitz egitea izango da euskeraz. Oso ondo. Oso ondo. Eta orduan, nik esplikatuko dizue pizkatxo bat, noski, pizkatxo bat izan bardu bestela, zer den fisika kuantika. Ados, ez tezu erronka makal hartu, Conchita Beitia andereñoak heldu erronka, guri fisika kuantikoa zer den azaltzeko. Baina hori da muturrean emateko espainikoai esaten zutenak, porque Adolfo Suárez bakarrik ez hori esango, fisika kuantikari buruz ezin zala euskera zitzegin. Baitzen gode, kitxo. A ver, hombre, segurazki oso gustora entzungo lizuke, Conchita, Adolfo Suárez ilanak, alegia, Adolfo Suárezen semeak. Nik uste oso pentsakera irekiko eta progresistako mutila dela, eta horrek gustora. Akaso bizkarra eman igual, egin zuen bezala. Bai, berrirudi, itxure hori ez du, Bueno, Conchita, kote guzu orduan, ze hau, bromak alde batera utzita, eta gaiak duen mamiarekin, zer da fisika kuantikoa edo? Nola ulertaraziko diogu entzuleari, Conchita, zer den fisika kuantikoa? Oso era errexean esplikatuko dut. Bueno, kuantikak, lehenbiziko gauza esplikatuko dut zer esan idun. Kuantikak esan idu probabilidadea dagoela. Besterik ez da, Eta zerbaitekin elkartzeko. Zerbaitekin elkartzeko zer? Atomoak. Hor dago historia, Atomoak, gauza guztiak ditugu, bueno, akizu atomos josita bizikea da, eta hori da, bueno, gu daukegun zatiri txikiena, ez da ikusten, ez da,
makinak eta behar dira izaten dira hau ikusteko, baina atomoa erdi utxik dago gainea. Atomoak ibiltzen dira haizean, airean, leku barrutan, guri ez digu bat ere molestatzen, ez dakigu atomo motak ditugun inguruan, baina atomoak erdi utxik daude. Eta subatomo bat, atomoa ere, puskatu daiteke, erdibitu daiteke, edo lauzati egin daiteke, edo pensadazu, hautsa ere, hautsa bezala ere, esan ikusiko, Baina zuratomo bat harrapatzen balin badu atomoak, orduan korpusten joaten da. Eza, biak elkartzen dira, pues jaiotza bat bezala, azken finean, Eta joera bat hartzen dute, eta izan daiteke joera elektriko bat, joera elektroniko bat, joera medikal bat, eta ez dakigu, guk ez dakigu ez genekien Einstein etorri arte, ezer horri buruz, Eta adibidez hori dana atomo batekin, topo egiten dunean, konturatu daiteke. Baina bestela, observazioaen eraginez gainera dago horretaz jabetzea. Observazio eta observazioa. Ze gauza zaila izan bardun, hortan lana egitea pentsatzen dut, hainbeste partikula, hainbeste milioika, elektroiak, protoiak eta neutroiak eta txikiagoak ere bai. Bueno, horreaino ulertu dugu. Gutxi gora bera, esan dezakegu, fisika kuantikoa daula, ez dakit, fenomeno natural guztien oinarria dela, ez? Oinarria. Fenomeno naturala behar bada gorputz handietan gertatzen dana, egongo da zerbait, horren eraginez. Baino naturak badu fisika normal bat, ez? Eta gauzak eroritzen diranean, bagoiti bera eroritzen dira, hori grabedade legea aurkitu zuen Newtonek, eta orduan, gaz horiek ia normalak ziran. Baina adibidez Newtonek esan menzun hori harrapatu, indik fisika kuantikako ardatz hori, ez? Baina Einsteinei bai. Eta gaina Einsteinei eman ziotenean Nobel saria, denok uste gendun, badauertzen genuen, oindik ez genekilako, zer zan kuantiko hori, errealitibitateko legeak asmatu zulako berak, bai edo ez, txuri edo beltza, urdin edo gorri, ona edo txarra, hori da errealitibitatea, azken finean, Bai. Eta hori gauzak egiten, eta nik ezakit berak nora eraman zuen. Nik ikasiko nire garaian fisika erlatibitateko legea hori, baino asko esan horretaz. Einstein, ordun bizitzan, ordun aizan lanean, ordun eman zioten Nobel saria, nila nahiko koskortuan nintzen. Eta, gaina postu egin ginen, beizten ikasten ari ginen, eta berari eman ziotela sari hori. Baina, ia sari hori eman zioten, ia fisika kuantikako sarrera aurkeztu zulako. Hori ere, nik uste dut garrantzitsua dela, jakiteko nundik ze personatik edo abiatu zen historia hau, Entzuleak. Behar bada, hori baino lehenago ere, egongo zidan beste batzuk. Zalantzarik ez dauket, Baina, honek eman zunia argitzera. Bai, deitzen diote, Einsteinen aurkikuntza hauen aurrekoari fisika klasikoa, eta Einsteinen ondoren fisika kuantikoa. Bestea da fisika klasikoa. Eta aipatu du Kontxitak, hori da, Newton aipatu duzulen, noski Newton kokatu behar dugu 18. mendearen hasieran, 17. bukaeran, alegia, 1700 eta 27an, hau entxe bilatu dute, hiltzen Newton, Einstein askoz garaikidegoa da. Pentsa, zuk Einsteinekin elkar bizitza urte batzuk izan zenituen, Kontxita? Bai. Eta nola juten zan, eta ikusten genuen, eta zer gauzak
esaten zituen, ze gauza berri asko ere esaten zituen. Orduan ni ikasten ari nintzen, eta ni fizikako klaseak jasotzen dituen, eta ni gogoratzen naiz nola agertzen zen irakaslea, oso irakaslea hona izan genuen gainea, eta nola agertzen zen, eta esplikatzen zigun, artikuntza berriak, ez? Eta bueno, oso posgarria izala, gauza on asko etorriko zialako hortik. Eninduke harrituko, Kontxitak esango balu orain. Einsteinekin topo egin nuen behin. Eta behin Einsteinek Donostia bisitatu zuen, eta kalean ikusi nuen. Eta nik ikusi nuen, Aizu Kontxita, baino, bai esan daiteke, eta uste dut, hemen badagola akaso erromantizismo nostalgiko bat, orain ere fisika berri dazten hariko da norbait, eta fisikaren inguruko ikerkuntzak, baina zure ikasketa urteetan fisika kuantikoa eta fisikaren lege berri horiek guztiak Einsteinen giro hortan gertatzen ari ziren. Gertatzen ari ziren, baina oraindik zabaldu gabe zeuden. Edo behintzat gure gana esan iritsi. Fisika kuantikoa, nik uste dut, asko zeberan dugu, eta ez dakit ezote ezan izango behar bada Suarez hori esan zunean, Eta orduan hasien nintzen, zer da, fisika kuantika, jakin egin nahi nun pixka bat, hortan galditu zen nahian, ez nun ezer jakin, baino orain, persona ontan dedikatzen nahi dan persona bat ezagutu dugu, eta Suizan egiten du lana, hemengo euskaldun batekin eskonduta dago, bere umeek euskaraz dakite, eta frantsesez bera italiana da, italeraz ere badakite, bere semeek alabak dira, mostruito batzuk, ia bostizkuntza dakizkite, oso, eta berak esplikatu zigun pixka bat ulertzeko, eta ze bizitza gainera horri emana dauken, ez? Bere oporrak eta izaten ditu, baina beti buruan horrekin dabil, ez? Pentsatzen dut neurriak ere jarriko dizkio bere buruari, eta oso persona argia da, emakumea, eta, kasualidade bat izan da hori ezagutzea, eta, aprobetsatu egin pizka bat gehiago jakiteko, ez? Eta, esaten zuen oso zaila dela konturatzean undabiltzan, milioika eta milioika dirata, horiek. Eta, orduan, berak esan da, eta nire familiko bat, junda Canfranken dago leku prestatua, erakusteko nola pasatzen diran neutrinok, dira, hori, alde batetik ibiltzen dira atomoak, eta beste aldetik txiki horiek, eta horietako batzuk neutrinoak, horrek esan edo, neutrok dirala, neutroak, eta orduan, egin balio dute, gauza tekniko bat egiteko, edo medikazio bat egiteko, edo han dago leku bat, eta ikusi egiten dira, neutrino horiek, dirala, baino ezin ditezke ikusi, ez dakizen bateainoko haunditzen dan, pasatzen diran hau txiki horiek. Eta, oso interesantea omen da, gure nire naia da, konkretokian izan dena, eta, etorri izan handik Canfranetik, txoratuta, Pentsa, neutrinoak dira... Zientifikoa da. Neutrinoak dira unibertsoko bigarren partikula garrantzitsuenak. Gehien daudenak. Gehien daudenak. Milioika eta milioika da. Fotoien ondoren, hemen ikusi dugu fotoien ondoren, neutrinoak direla gehien daudenak. Baina zuede zute hor txuleta bat. Kontxita, garaiberriak dira irakaskuntzan, aurrek azterketak tabletarekin egiten dituzte. Gure horrelari gara. Nik, zuk esan barria zute, basoa eta selektibidadea aterako terean, Seguro, ez dut handirik egiten, baina. Baina segi. Oso, ella utziko de toiste, Eta, gero,
mekanika kuantika ere, badago, adar bat izan da, eta adar nagusietako partikula txikienari buruz mekanika kuantika omen da. Oraindik fisika kuantika baino txikienak diranak erabiltzen edo aztertzen ditu. Eta fisika kuantika, batez ere gutxi gora bera, probabilistika fisika arruntarekin konparatuta, dana da, fisika arrunta ia ziurra da, ez? Esaten dira fizikoki horrelako lege badago eta lege hori bete egiten da. Hori da guk ikusten genuna, gure esperimentuak eta egiten genitunean, ez da? Baina fisika kuantikakin ez da nahitan aiezkoa, ez? Orduan, hori da, horregatik da, probabilitatea. Eta gainea kuantikan ez dute balio Newtonen ekuazio partikulen jokaera asmatzeko baizik eta bestela ezin da partikulak egiten dituzten ekuazioa Schrödinger egin zuen. Schrödinger. Schrödinger, alemana. Schrödinger, bai. Ordu nila ezaguna zenuen, Bai. Nik, duela aste batzuk hitz egin zenidan fisika kuantikoari buruz hitz egiteko zenuen asmoari buruz, eta nik etxeko lan batzuk egin dituen. Gero denbora pasada eta gauza batzuk ahaztu zaizkitan dereño, baina batzuk gogoratzen ditut. Esaten dira, orduan oso prestatu batzuk aterako dezu bikain bat, Eskerrik asko. Egiten balin badezu basoa, Bueno, eta gero, nik uste bete oso gauza importanteak eta ez dugu mogikor bat eskutan degunean pensatzen hori ere atomoz beteta dagonik, ez dugu pensatzen ordenagailua izaten degunean ere atomon jolas elkartze hori izan dutenik, edo ospitaleko aparatuak. Ospitaleko aparatuak adibidez ez balin bada fisika kuantakin egiten, ia oso zarrak geldituko lirateke. Eta hori ja, erabiltzen da, pila bat, energia atomika egiteko zer esanik ez, eta bomba atomika egiteko pensatzute, ez? Atomoz beteta, eta ez dakitia beste gauza batzuekin astuta edo ez, baina behintzat atomoz beteta, hori zalantzarik gabe. Bueno, gaurko nire erakusketa hementxe bukatzen da. Beste gauza batzuetaz ere hitz egin behar dugu, bizitzaren gauzak. Baina, zer iruditu zaizu, Txallo zaparra da iruditu zaigu. Bueno. Zoragarri. Nere fizikako lehen... Ikasketa izan da? Ikasketa izan da. Lehen eskola. Fisika kuantikari buruz. Eta gaina, fisika kuantikari buruz. Baina fisikari buruz orokorrean. Eta bai, nik ez dut fisikarik egin. Ez dago fisika oinarrizkorik derrigorezko bigarren hezkuntzan zerbait ikasiko da. Nik urte hori lo egingo. Zu igual beste planekoa kou eta buk eta... Nik fisika... Edo beste atomo batzuk ja naztu zituen eta orduan ja desberdintasuna, Ez que nik DBH nengoela gogoan dut nire ikaskide batzuk fisika ikasten zuten bitartean nik latin ikasten nuela. Ui. Ni naiz pixka bat antigua, Niska, bai. Rosaren, Rosarumius eta gauza. Latina ikasi behar gendun, letakoek latina ikasi behar gendun. Horrek kultura handia ematen digu. Egia da. Hoize, gainera lehen mesetara juten ginean igandero, gulertu eta dena egiten genuen. Noski. Pizka bat. Eta gero, bukatzeko gauza oso ikusten dut hemen apuntetan daukedala, oso gauza bitxia, eta dana bere energia hori partikula horiek, partikulak ez dira bakarrik ibiltzen omen dira, pakete ibiltzen dira, elkartuta. Eta orduan paketek. Eta pakete bitxikina omen da el cuento. Cuento. Hori da pakete txikiena. Eta adibidez, argia
onda elektromagnetika da, baino konposaketa dago, bueno, oso horrelako txiki horietatik, eta horiek dira fotonak, gainera, argia egiteko behar dana, fotonak, argiaren partikula komen dira. Bai? Bai, eta fotona da subatomika bat da. Partikula subatomika. Argiaren partikuletan dagoena, ez? Argiana, bai, argiana. Eta gero, honek ere esplikazioen omen du, fotonak eta kasten balin badira, eta aztertzen balin badira, eguzkien argiak nola funtzionatzen duen. Eta hori ere oso interesgarria omen da. Baina, Kontxita, zuk Pedro Miguel Etxenikek baino gehiago dakizu? Bai. Einsteinekin ez, baina Pedro Miguel Etxenikerekin egongo zen Kontxita inoiz, hori bai. Bai, Etxenekikin, bai, baino kuantikari buruz uste ez dula asko lantzen. Nik uste nun asko gehiago, behar bada, txorakeri bat esaten nahi nez, eta entzungo balit esango luke, baino esaten nahi da emakume haue. Baino, beste fizika mota bat egiten omen du oso horreratua Etxenikek. Eta adibidez, emakuma hori, esan dizuedan Italiatik etorri zona, baina gero euskaldun batekin eskondu zala, eta honizu izan bizi da, eta han egiten du lana, etorri zan Etxenekekin egotea, eta lan egitea, eta loila bete egon zan, eta pensatuz behar bada gainera hemen geldituko zala edo horrela, baina Suizara juntzan pensatzen zulako aurreratuako zeudela zan. Eta horrek pensatu erazten dian, Etxenike baino aurreratuagoak egongo dira, baino, Etxeniken behar bada ardatza ez dalako fizika kuantika. Ikusten ari nahi hemen materia kondentsantua dela bere... Hori horrelako zerbait. Bai. Bere arloa. Holaxe. Aizu, pila bat ikasi dut, Bueno, ideia behintzat badezu. Orain bakarrik nagoenean pentsatuko dut, ez nagoen bakarrik, hemen neutroipia badaude. Neutrinoak, fotoiak, denetarik. Ez gaude inoiz bakarrik. Oixe, gero kanfrankea juten zeratenean, egun batean eskursio bat egitea, juten zeraten neutrinoak ikustea. Ostakit, pensatzen dut alde zaurretik eskatu beharko dala, ordua eta hori dana, Baina, bueno, handare. Saio hontan hain trentzaleak izan da, kanfrankea uste dut, lehenengo joango inetekela geltokia ikustera. Baina eski geltokiaren azpian dago. Hortxe dago, eta orduan bigarren plana, alegia, atomikoki geltokia, eta subatomikoki neutrinoak, Kontxita. Ulertu dut pixka bat azalpena, ez da? Bai. Oso edarki. 8 minutu arratsaldeko 6etarako eta Kontxita bazenuen beste gai bat horre eskuartean aipatu nahi zeniguna. Goiurik ere aurreratu digu eta uste dute, heltzeko uneare iritsi zaigula? Bai. Bueno, atxoko pensatzen dut horri buruza Goiuri atxoko atxiloketa. Atristainen atxiloketa, bai. Horixe. Bai, hori. Baina nun gabiltza, garai hontan. Bai, norbaitek ez balin badaki, badaezpada, ertzaintzak Xabier Atristain atxilotu zuen eta Martuteneko espetxean sartu dute berriz, eta gogoratu behar dugu, otsailaren 17an, libre utzi zutela Europako giza eskubideen auzitegiak, ala esan zuelako, zein komunikazio aldian egontzenean, haren defentsarako eskubidea urratu zutela ebatzi zuten, eta orduan libre utzi zuten, eta orain berriro atxilotu dute. Bai, baina gainera nola atxilotu zuten, paseatzen izan Aldezarretik. Edo nabaita zijoan, edo erosketa batzuk egitea, edo lagunen gana, baina Aldezarrean zegonean, atxilotu zuten. Ez da, bere etxean balin badago, badakite etorri dala, libre utzi dutela, gauzak beste modu batean egiteko garaian gaude, ez?
ez dakit nola kaletik zoazela, eta ia harrapatzen zaituzte, eta zer, ia zer, esposaketa jartzen dizkizute, edo zer. Ez dakit nola izan dan, baino penagarri iruditzen zait. Eta gauri ja badago arratsaldeko 7etan, izango da manifa bat, horren aurkan, noski, eta bere alde. Hori salatzeko eta deusestatzeko, noski. Alde, eta horrela ezin ditezkela egin gauza. Bueno, eta txilotu behar bali badute, pues presentatu ditzatela bere papera, bere gozak, izakizer, eta beste respeto batekin, ez? Uste dut, gauzak egin behar dirala, ja, beste modu batean, ez da 15 urteko mutiko bat, uste dut. Nei hemen zalantzak sortzen dizkit, ez dakit, ez? Estrasburgok esaten balin badu. Ez dela egon prozesu justo eta egitatezko bat, eta hori edukitza eragotzi diotela, ez dakit, Europako auzitegi gorenak hori esaten balin badu, ez aldu bete behar Espainiak abisu hori. Hoxe, baina ez du betetzen. Ez da kaso bakarra, ez du betetzen. Ez. Espainiar estatuak eta Frantziara, baina bereziki Espainiarrak, sistematikoki betegabe utzi ditu horrelako doktrinak eta horrelako epaiak, bai. Baina gezurra dirudi, ez dakit, eta gero eze ondorioak izaten ditu horrek. Estrasburgosek jarraitzen du matraka ematen eta esan askatu arte. Ba ez dakit. Gero gozoie gero lausotu egiten dira, eta nik uste dut erabat jakin gabe gelditzen gerala, kaso. Gero beste bat errepikatzen da eta horrekoa ia astu egiten zaigu. Eta bueno, oso penagarri iruditzen zait, eta fisika kuantikako garaiontan horrelako gauzak ere ikustea, hori ez dakit nora bialtzen gaitu. Nik uste dut erromatarrak baino asko zelenagoko garai batera. Eta bukatzeko, alai batean, bihar Leizan izango da, sekulako mendimartxa, ez diote bereiek mendimartxa deitzen, baino 67 kilometro, eta gora berak eta 7.000 eta 500 eta bere ibili behar dute, Bai, mendi erronka. 7.000 eta 500 metroko gora berak egin behar dituzte. Eta 67 kilometro. Eta hor egiten dute, nunbait tarteka, batek egiten ditu 15 kilometro adibidez, eta gero, han leku konkretu batean, badago beste pertsona bat, bere postua hartzeko eta bera jarraitzeko. Eta gero, egun osoa pasatzen dute mendi martxa hori egiten, eta gero herrian egiten dute jai bat, eta bolontrez pila bat dabiltza hori hortan laguntzeko. Eta bakizute zenbat personal zeuden apuntatuta beharko? Zenbat? 600. Oibo. Ez da broma, Wow. Ez da broma. Euskal Herriko mendi erronka? Bai. Eta Euskal Herriko mendi erronka. 250 voluntario. Bai. Eta gutxi. Bai. Eta oso ilusionatuta daude, eta nire bai oso ilusionatuta nago. Ze zure zatitxoa dezu festa honetan, Gontzita? Konta iguzu. Edo gu kontatuko dugu. Nire bila, gara jortan, konbretituko dezuten bezala, baina nila arratzal goizeko zazpiak laurden gutxitan, iakotxean egon behar dut, arakuteko. Izan ere, Euskal Herriko mendi erronkak, anderein euskaldun aitzindariei, eskerronez euskarari eta euskal irakaskuntzari oztopoz beteriko garai batean egindako ekarpenagantik, omenaldia egingo diete, eta noski gure Kontxita Beitiari omenaldia egingo diete, baita Izaskun Gaztesi eta Kontxi Zabaletari. Hala da. Kontxita. Mendire biltzea joango, baizik, eta gauza bat esango dizuet, batek, bestean nik uste dut biik izan dira, nire ikasleak, Anderen horren erresidenzian, nik euskarazko klaseak ematen itunean, eta beraiek etorri ziranean,
Nafarrotik, bat gorrititik eta Mhm. bestea Leizatik, etorri ziren Donostian, praktikak egitea, ikastola batean edo bestean, eta praktikak egiten zituzten, eta gero joaten ziren residentzira, eta han, konkretuki nik ematen nuen alfabetatze asignatura, ezta? Euskera alfabetatzea, eta, bueno, pues, nori batez ere aditza eta gazoiek ikastea, eta uste debiak dirala nire ikasle horiek. Aizu Kontxita, datorren ostiralean jakinik ja igandeanan izango duzuen esperientzia, kontatuko diguzu eta xetasun gehiago emango dizkiguzu eguna nola izan den, ze orain guk agurtu beharra ere badaukagu, beraz, asteburu onnona pasatzeko desioarekin, muixu potolo babialuko dizugu, muixu potolo 3 hemendik, eta datorren ostiralean izango dugu, elkarren berri. Bueno, ja etorri zizkit 3 muixu potoloak, Ja sentitu dut. Ondo pasaste burua, Kontxita, izan ondo. Gauza berazuek, Aio. Julen Goikotxe Arbegozo, datorren aste arte. Hori da, aste burun izan. Goiurez izarandi astelenean ikusiko duzue elkar, entzuleak eta zu. Baina, hemen egongo gara, arratsaldeko 4:00. Izan ondo, bagoaz. Aio. Keep calm and bigarren kafea.